2015ean, Siadeko enpresari erabilera errealaren kale neurketa egiteko eskatu zion udalak. Eta Siadekok behaketa egun konkretu batean, ordu konkretu batean eta leku konkretu batean neurtzeko bere metodologia propioa ekarri zuen herrira. Bi zonalde banatu dituzte gure neurtzaileak, bat Euskal Herria kalea, oda bat zenbakitik 79. zenbakiraino, eta Olduain ibaiaren ezkerraldea bigarren zonaldea. Beraz, eta emaitzetara jasuzenen joz, 1.300 hizkuntz gertaera hartu dira kontuan, hau da, 3.489 personek parte hartu dute, 150,9 euskeraz egin duela, eta erdaraz, hau da, gaztelaniaz eta beste hizkuntzetan, 159,81. Aurren artean, hau da, 14 urte arteko aurre eta gaztetxoen artean, euskararen erabilera 172,5 da, 14 eta 24 urte artekoen artean 73,5, 75 eta 75 artean 40,4, hau da, mediatik behera, 10 puntu behera, eta 75 urtetik gorakoetan 127,6. Adinka begiratzen balen badugu, adin berekoen artean daudenean, 0 eta 14 urte bitartekoak beraien artean 77,7 hitz egiten dute euskeraz, 15 eta 24 urte bitartekoak 74,7, 25 eta 75 artean 29,5, eta 75 urtetik gorakoak 34,1. Adin desberdinen artean, baina aurrak tartean balen badaude, 0 eta 14 urteko bitarteko hizkuntza 78,koa da euskeraz, 15 eta 24 urte bitartekoa 77,4, 25 eta 75 urte artean 73,7, eta 75etik gorakoetan 55,1. Esan dezakegu ere, gure neurketaren arabera, ostiral arratsaldea dela euskara gehien entzuten den asteko eguna, 60,9 eta larunbat arratsaldea dela gutxien entzuten dena euskara 52,2. Eta zonaldekari begiratzen balen badiogu, Euskal Herriak kalean 37,1 entzun da euskeraz, eta ibaiaren ezkerraldean aldiz 50,2. Ondorioetan, esan dezakegu kale neurketaren erabilera indizea 2015ean 50,2 dela. 2007koarekin erkatuz 6 puntutarreko jetxiera bat dagoela. Jetxiera hori adintarte guztietan atzematen dela. Ezin dugu euskara atzeraldian dagoela esan, baina bain neurriak hartu behar direla atzera gehiago egin ez dezan. Aurren artean, hau da, 15 urtetik berakoak atzeman dela erabilera indizerik handiena. Adinean gorantz egiten denean erabileraren indizeak berantz egiten duela. Aurrak tarteko daudenean euskararen erabilerak gora egiten du, eta azkenik esan, ostiral arratsaldean umeak edo aurrak tartean direnean egiten dela euskara gehien 60,9, eta larunbat arratsaldetan behera egiten duela 42,2.